galdetu nahi nizuen, bai, batetik, kurrikuluna oain ere asko erabakitzen da zentrala edo, estadu osoan edo bere izatea, baina gero irakurtzen dion eragile bati, hezkuntzako eragile bati, baina oraingoan induten oso bat aurrean lomcerekin dela hori ebaluatzea. Eta rebalidak edo azterketa, kanpo azterketa horiek, ez? Orain ja, zerrekitu gutxiago dagoela, kurrikulum homogeneo horretatik aparte, norberak bere inguruan, bere kurrikuluna lantzeko ze kanpo azterketa batzuk jarriko dizkiete ikaslei, ez? Hori igual azaltzeri badezu ez zen badire zeri jarriko ditu. Hori, zuk aipatu desuna da pizka bat Ikerrek esan duena. Oain, lege honekin sistema osoa bihurtzen da, ikasleentzako bihurtuko da oztopo karrera bat. Orduan, ebaluatzeko, lehen komentatu dugun bezala, ebaluatzeko edo hobetzeko emaitza horiek ezagri nahi dutena da azterketa sistema bat praktikamente eskolan sartu berria direnetatik eskolalizazio osoa orduan. Hemen ere aldaketak egon dira, baina aldaketa nagusia, espiritua jarraitzen du berdin. Lehenengo azterketa egingo da hirugarren maila, lehen hezkuntzako hirugarren maila. Hau da, ikasleek dutenean 6-8 dute. Orduan, azterketa hori ez da izango notarako edo kursos pasatzeko. Izango da bakarrik barrura begira ikusteko ikasleak non dauden. Baina azterketa dara, hau da, irakasleok badakigu gure ikasleak dauden azterketak egin gabe, ikusten delako garapena. Orain arte, gure legeak, orain arte daukagun legeak, ahalbideratzen zuen egitea ebaluaketa jarrai bat, aukera ematen zuen ikastetxeari aukeratzeko, ze metodoak erabiltzen zituen ebaluatzeko, hau da, bat ikastetxetan ez dira azterketak egiten, 6. mailan arte, kasutan, inkluso lehenengo DBH badaude horazpeditea batzuk. Hori, hemendik aurrera ezinezkoa izango litzateke. Orduan, 8 urtekin egiten dute lehenengo azterketa. Hori, barrurako da, bakarrik eskolarako da, baina hor gelditzen da erantzita. Lehenengo, bigarren azterketa egingo lukete 6. mailan, lehen hezkuntza bukatu behar dutenean. Ezin dugu asko, Ikerrek esan duena, instrumentalak, matematika, lengua eta hauek ikasgai potolo horiek markatzen da kurrikuluma Madrildik dator. Eta ebaluatzeko irizpideak ere Madrildik datoz. Orduan, hemen prestatu beharko ditugu azterketa horiek, nahi badego gure ikasleak pasatzea. Orduan, 3. maila, 6. maila, azterketa hori bideratuko du pasatzea hurrengo etapara. Orduan, rebalidak izango du piso espezifiko bat aparte eskolako, aparte oso izango da. Orain normalean egiten diran, eskolan egiten diran ebaluazioak edo denakoa egiten dara, gehi rebalida hori. Orduan, 6. maila ez da ezinbestekoa pasatzea rebalida, baina bai, ikasleak aterako dira, 6. mailatik, 2. hezkuntzara aterako dira aholku batekin. Hemen gauden batzuk, aholku hori jaso genuen gure eskola garaian, nun esaten zitzaigun. Zure alaba balio du UP egiteko, edo zure alaba balio du FP egiteko, antzerakoa. Hor, izango da, nahiz gogoratzen zehazki izenarekin, izango da medio, bajo, alto, olako zerbait, baina hor ja lehenengo aholkua emango zaie hor, aholku batekin aterako dira eskolatik. Evidentemente, aholku hori jungo da 2. hezkuntzako institutora, eta denok irakurriko dugu. Ikasle honek, ja, markatzen dira. 2. hezkuntza aldatzen da pixka bat, orain arte dagoen bi ziklo, orain lehenengo zikloa izango da lehenengo 2. eta 3. maila, eta 2. zikloa izango da bakarrik 4. maila. 4. maila bihurtu
ikasturte bat bakarrik rebalida prestatzeko. Garai baten kouzana unibertsitatera juteko, hau aurrerago juteko batxilergora. Hori laugarren maila. Orduan hork ere piso handia izango du azterketa hori. Hau da, ikasle bat daiteke ondo dena pasatzen, baina rebalida hori, azterketa hori gainditzen ez badu, hor, bi azterketa mota desberdinak egongo dira, bata bideratuta FP-ra, lanbide heziketara, eta bestea bideratuta batxilergora. Orduan, hirugarren mailatik, DBH, hirugarren mailatik ikasleak sailkatuta izango dira. Zeintzu prestatzen ditugu batxilergora juteko eta zeintzu prestatzen ditugu lanbide heziketara juteko. Hori pedagogikoki erabat kontra, azkeneko korrenteen kontra doa. Erabat. Azterketa sistema hau gure ustez da, jutea, ez 10 urte atzera, 20 urte atzeraka. Orduan, guk oso modu negatiboa baloratzen dugu esagen nahi duten sistema berri hau, alde batetik suposatuko duen presioagatik ikasleengan, gurasoengan eta irakasleengan ere bai, porque irakasleak bihurtuko gara trebatzaile batzuk azterketak pasatu ahal izateko. Eta gero, beste aldaketa oso importantea, emaitza horiek publikoak izango dira. Orain arte PISA existitzen da, sistema hori existitzen da, baina emaitzak orain arte erabili dira gutxi gorabehera baloratzeko maila, orokorra, baloratzeko sistema funtzionatzen zuen ala ez. Orain emaitzak eta emaitzak erabat pribatuak ziren, bakarrik baliogarria ziren estadistiketarako besterik ez. Orain emaitzak publikoak izango dira, hau da, ez dugu jakingo ikasleen izena, baina bai jakingo dugu ikastetxe bakoitzak ze emaitzak lortu dituen. Orduan, honek bideratuko du ikastetxeen sailkapena egiteko. Orduan, zu ama bezala, aita bezala, zuk aukera dezakezu erabakitzeko zuen seme alabak ze eskolara eramaten dituzu. Nora eramango dituzu. Orduan, kontutan hartzen badugu, azterketak mundu guztientzat berdinak izango direla, kontutan hartu gabe, ikasle horien benetako gaitasuna, ikasle horien jatorria, ze eredu sozioekonomikotik datozen, nondik datozen, noiz sartu dira sistema. Variable asko dago emaitza honek izateko. Variable guzti horiek kontutan hartu gabe, bakarrik kontutan hartuta Madrildik etorriko diran estandar batzuk, gero emaitzak publikoak izango dira. Orduan, gure ustez oso arrisku handia dago ikastetxeak sailkatzeko. Eta bihurtzeko ikastetxe ona, ikastetxe txarra.